Bueno, atxaldean denoi, ongi etorri gaurko osoko bilkurara. Urteko azken osoko bilkura, orduan ondo irutzen bazaizu, azten geha lehendabizi puntuakin. Lehendabizi puntuan dakago bete bezala azkeneko akta onartzea, kasu honetan azara orain 28koa. Ez dakit, PSE, Hermes, zerbait ikusi zuzentzeko, ez, euken EH Bildu ez da, agurtzen EAJ ez da. Bale, ontzat ematen dugu idoia eta bigarren puntura goaz. Bigarren puntuan dakagu alkatetza eta zinegotzi ordezkarien ebazpen berri ematea. Berdina beti bezala, ebazpenak handaude, ez dakit zerbait galdetzeko edo Hermes, zerbait galdetzeko puntu honetan edo bestela pasatzen geha, euken, horre. Bai, guk 2023 dekretuaz hitzein nahi genuen. Bai, dekretu honen arabera, 2021 Jaurlaritzako kontuen euskal epaitegiak eskaera batzuk egin zizkion udalari. Bai, esparru akordioan ondoriozko kontratuen esleipenak kontratzailearen profilean argitaratu behar direla. Ez dira argitara ematen diru laguntzak emateko ebazpenak. Ez dira betetzen gardetasunari buruzko araudiak ezarritako betebeharrak udalak bere webgunean argitaratu beharko luke urteko kontuei, hitzarmenei, langileen kontratazioari eta absentismoari buruzko estadistikei dedikazioa duten karguen ordainsari buruzko informazioa, bai eta tokiko ordezkarien ondasunen eta jardueren urteko aitorpenak eta ondorio juridikoak dituzten udal organoen erabakiak ere. Bestalde, udalak ez dauka hirigintza hitzarmenen nahitaezko erregistroa. Hau, 2021koa zan, orain 2024an, otsailak 29an, adostasun batetara iritsita dago, eta boletin ofizialean, uztailak 2024ko uztailak 24an argitaratu zenez. Hemen, akordioaren arabera, zer egingo dan edo azaltzen da, 2021an. Kontuan izan da, boletinean ez, herriko udaleko kontuan azaltzen dana, 2019ko soldatei buruzkoa dela, 21koa betetzeko 20koa faltako litzake, 21koa, 22koa, 23koa eta azkenekoa 24koa. Zintzilikatu gabe daude, orain akordioa ez dakite zertan datzan, ze hemen legearen arabera, abenduak 9ko 19/2013ko legea, gardentasunari informazio publikoa eskuratzeko bidea eman behar zaio. Orain dekretu hau onartzen danean 2021koa izanik, eta oraindik soldatak zintzilikatu gabe dauzkagun, ez dakit gardentasuna nun gelditzen dan. Igual, etzigar zure emango dizutitza pixka bat nola dagoen, azkenean Tribunal Vasco de Cuentasen gaia. Bueno, ez importa, azaldu zu pixka bat, nik uste du bere garaian azaldu genuen nola egingo genuen gaia, baina, bueltatzen da. Bueno, aurten ez dakit justu ze batzordetan, badakit batzorden batian, epaimahaiaren etorri zitzaigunean txostena, azaldu gendula txosten hortzatikan hainbat gai ondorioztatzen zien eta horren ondoren neurriak hartzen hasi gaudalean. Batzuk gaudenokin, barruan gauden pertsonekin jasiga neurri konkretu batzuk hartzen, baina bai ikusten gendula beste gauza batzuk aurre egiteko
errefortzu bat behar zela, eta horrekatik programa bat onartu da, eta dekretu hortan onartzen dena da programa bat. Pixkanaka batipat gai batzuk sistematizatzeko azkenen gardentasunen aterian hainbat gauza sistematizatu beharra daude, bai diru laguntzan inguruan, diru laguntzak onartzen dianean, ebazpen horiek zintzilikatzea, eta horrek egunerokotasunean eman diguna da alde bate uztea, eta inbarrakaguna hori sistematizatu, gauza horiek informazioa ondo jartzeko. Eta horren programa hori onartu da, horra saltzen da zaztapenekin, bete behar guzti horiei aurre egin alizateko. Horko hainbat bete behar jaigia bideratzen, eta besteak martxan jarri beharko dira, 2025 aurrera. Eta soldaten inguruan, aipamen egiten dena da, politikoen soldaten inguruan. Guk ez ganakan barneratuta, guk bai egiten genula boletinean argitaratzen genituen, langileen ordainsarien igoerak, eta ez genekiuna da, oie politikoanarekin momentu bertan onartzen genuen argitaratu bartzala. Eta hoi da, akatxe egin genula, eta hemendikan aurrein barko deuna sistematizatu, oiek argitaratu alizateko. Ez dakit, erantzun gelditzen da. Men esaten nahi geana da, azken finean, 2019koak daude, eguneratu beharko dira, hemen udal batzan onartzen dira soldatak, bai alkatearena eta alkatearen arabera gainontzeko guztiena, liberatuarena, zenbat liberazio dauden, eta guzti hori da publikatuta egon behar duna legearen arabera. Horretaz gain, hemen argitagarbi antzeman ziren akatsetan esaten du. Dedikazioa duten karguen ordainsariei buruzko informazioa, bai eta tokiko ordezkarien ondasunen eta jardueren urteko aitorpenak, eta ondorio juridikoak dituzten udal organoen erabakiak ere. Orduan, Jaurlaritzako kontuen Euskal Epaitegiak eskatu zuen, 2021 batekoak eskatu zituen. Eta orain, akordio bat iritsi baldin bada, hemen jartzen dunez, hau elkartu zen otsailaren 29an, 2024an, 2 urte behan dugu azkenean, orduan, ez dugu ulertzen nola zintzilikatu gabe dauden oraindik. Azkenean txostena iritsi da orain urte honetan. Orduan guk orain arte ez geneukan errekenementu hori eta ez genekien puntu batzuk zintzilikatu egon behar zirenak. Bai, izan da pena los nombramientos, cuando se hacen los nombramientos se publican todos estos datos en el boletín oficial de Guipúzcoa, o sea que los datos son públicos, no es que los tengamos escondidos en ningún lado. Orduan, que tiene que estar en la web, pues es un trámite que tendremos que cumplir y como te ha dicho Itziber, pues estamos en ello y lo antes posible lo intentaremos poner en marcha. Vale. Zerbait gehiago euken edo beste azalpen bat, ez? Horrela galditzen gara. Ala ere, edozein momentutan ebezu zerbait argitu edo zerbait, galdetu edo azaldu edo eta jazta, eta saietuko gara erantzun eman. Pasatzen gara hirugarren puntuan dakagu 2025erako ekitaldirako udal aurrekontu orokorren behin betiko onarpena. Bueno, se presentan los presupuestos generales para el Estado para el año 2025, año que nos traen cambios significativos, sobre todo a nivel urbanístico, con el previsible inicio de la construcción del nuevo edificio de secundaria para la Ikastola por parte del Departamento de Educación del Gobierno Vasco y la conclusión del nuevo vial de Urnieta a Lasarte-Oria. A nivel laboral, el capítulo 1 indicar que en el año 2024 se ha finalizado el proceso de consolidación de 6 plazas y que el objetivo del año 2025 es seguir dando pasos para reducir la interinidad del personal del ayuntamiento. Además, para poder desarrollar el presupuesto que se presenta, se prevé la contratación de una persona por un periodo de 6 meses para el Departamento de Servicios Sociales, otra persona para el Departamento de Urbanismo y una tercera para el Departamento de Secretaría. Como línea general, el presupuesto tiene como principio rector el equilibrio presupuestario y se continuará facilitando la información necesaria para el control de la ejecución del mismo.
Continuamos con la intención de no dejar a nadie atrás e intentar dar respuesta a las necesidades de la ciudadanía. Reseñar que seguimos inmersos en el proceso de creación del ecosistema de cuidados de Urnieta y, en consecuencia, se dotarán las partidas correspondientes. Si bien fue en 2024 como cuando comenzamos a notar el aumento de los costes de los distintos servicios municipales por la actualización de los distintos convenios, en el capítulo 2 este año se vuelve a producir un incremento similar. Y a resaltar, yo creo que es significativo que tanto el capítulo 1 como 2 como 4 se iban prácticamente el ingreso de todo el presupuesto ordinario del ayuntamiento, restando para el capítulo 6, que son inversiones, pues un importe bastante reducido. Y eso creo que es importante a la hora de redactar y elaborar el presupuesto. El capítulo 2 se incrementa por los servicios del polideportivo, la ayuda psicosocial, los programas de verano de Wisit and Blay, colonias deportivas y demás. Además, la necesidad, como hemos votado hace un momento en Junta de Gobierno local, la necesidad de dar un puesto de bedel para en este caso, lehen hezkuntza en EGAPE, en la educación primaria, hace que el servicio lo saquemos a contratación. De hecho, se aprobó antes, como digo, y también incrementa el capítulo 2. La participación de Añarbe sufre un incremento de un 2%, en San Marcos la subida es de un 8% y la aportación a la Mancomunidad de Betarri Buruntza se incrementa en 20.000 euros aproximadamente. En 2025 seguimos con el proceso de participación de presupuestos abiertos, con al menos 150.000 euros a disposición de la ciudadanía. Apostamos por el desarrollo del proceso en 2 fases, como este año, donde la primera, la ciudadanía propone las cosas a hacer, después se pasa un filtro desde urbanismo para ver cuáles son viables y cuáles no, y después en una segunda fase la ciudadanía elige qué procesos se van a construir o se van a hacer. También mantenemos el proceso de participación de los y las alumnas de sexto de primaria. Como inversiones más importantes, y ya entrando en el capítulo 6, a reseñar sobre todo 2, ¿no? Por un lado, la construcción de las rampas mecánicas en la cuesta de Aranzubi y, por otro, la segunda fase de la valorización de la calle de Azábal, en este caso desde Zaldundegui hasta la calle Aranzubi. También se procederá a la cubrición parcial del Parque Teresa Moategui para, sobre todo en días malos o de lluvia, que pues, los y las niñas puedan disfrutar del parque ese por lo menos a cubierto. Y tras la licitación este año de los baños públicos de Berrasoeta, pues se espera que se proceda a su instalación. En cuanto a las inversiones de abastecimiento y saneamiento, indicar que Añarbe finalizará la nueva estación de bombeo que se encuentra en Nigerategui Polígonoa, que garantizará el suministro de agua de Añarbe en casi al 100% en este caso de la población urnietarra, casi prácticamente el 100%. Continuaremos con el proceso de mejora de la red de saneamiento con las obras separativas en diversos puntos del municipio. Este año también este 2025, se concluirá el estudio de la digitalización del sistema de saneamiento municipal, proyecto que está ligado a los fondos Next Generation. En el ámbito rural, a la habitual partida de mejora de caminos rurales le añadimos una segunda partida que es la digitalización de los lindes de las parcelas rurales. Lo contemplamos como un proyecto plurianual. En este caso se irá haciendo el desarrollo de las parcelas rurales, pero por ámbitos o por fases. ¿Vale? Para concluir, mencionar las mejoras en el ámbito deportivo, con la sustitución de las luminarias en el campo de fútbol y frontón, pintado del frontón municipal y la redacción del proyecto de renovación del campo de fútbol y la pista de atletismo del polideportivo, y los resultados del proceso participativo de este año, con la mejora de la Plaza Echeverri, la de más hacia Hermotegui, la iluminación del camino en la Plaza Yerdi y la construcción de una pista deportiva en la Plaza Echeverri. Y ya por finalizar, y creo que es también de recibo indicar que hay que hacer alusión a que el desarrollo de Babilonia, que se espera despegue este año, pues va a ser un hito importante dentro de pues lo que es la evolución y el desarrollo urbanístico del pueblo, ¿no? Al igual que la obra del nuevo edificio de secundaria, como he citado al principio, que son sin duda unos proyectos ilusionantes para el Urnieta del futuro o el Urnieta del mañana. Y por mi parte esto sería todo de momento. Bueno, abrimos una ronda entre los grupos para dar su opinión. En todo orduan, nahi zuerme, peseren iritzia, mesedez, aurrea. Eskerrik asko. Arratsaldeon denoi. Bien, decir que estos son los segundos presupuestos de esta legislatura, 2023-2027, en un contexto de gobierno de coalición entre AJ-PNV y el PSE,
Estos presupuestos van ligados al plan de legislatura que aprobamos en este pleno y que marcan las líneas estratégicas y sus líneas de acción. También irán ligados a los distintos planes de gestión que anualmente se van presentando. Como dato importante, es el mayor presupuesto que ha tenido el Ayuntamiento en su historia, 13.601.811 euros, lo que supone 2.176.457 euros más que en el ejercicio 2024. Destacar, desde nuestro punto de vista, el capítulo 6 de inversiones, que se destinan 3.220.445 euros, lo que supone un incremento en comparación con el ejercicio anterior de 1.964.845 euros. Ya ha explicado el alcalde de forma general estos presupuestos y que compartimos. No obstante, desde nuestro grupo queremos hacer una mención a nuestras áreas de responsabilidad. En lo que supone la responsabilidad directa de nuestro grupo son las siguientes partidas: alumbrado público, 336.000, incentivar el medio ambiente, 11.500, la diversidad, 1.000 euros y fomento de la convivencia ciudadana, 18.100. Esto hace un total de 356.250 euros. En cuanto al área de servicios sociales, Administración General de Servicios Sociales, 299.697 euros. Cooperación y ayuda al desarrollo, 19.400. Servicio de ayuda a domicilio, 230.000. Ayuda de emergencia social, 120.000. Personas mayores, 155.100 euros. Actividades sociales, 4.500. Atención inmediata a personas, 14.200. Prevención, 104.400. Y hogar del jubilado, 61.500 euros. En total hace un montante de 1.008.797 euros. En definitiva, unos presupuestos acordes con la realidad, tanto económicamente como socialmente de nuestro municipio. Por nuestra parte, también hacer mención a proyectos ilusionantes que van a ser parte importante de la transformación de Urnieta, como por ejemplo el nuevo edificio de secundaria, el parque inclusivo, el nuevo vial de la Sarte Oria, el total cambio de luminarias en todo el municipio, el nuevo desarrollo urbanístico de Babilonia con aproximadamente 342 viviendas, el ecosistema de cuidados, la boulevarización de la segunda fase de calle Azábal, construcción de rampas mecánicas en la calle Aranzubi, cubrición del parque Teresa Muategui, renovación de la plaza Echeverri, etcétera, etcétera, etcétera. Son proyectos que unos vienen en los presupuestos y otros se realizan por partes de otras instituciones o empresa privada en el caso de las viviendas, pero que todas las que acabo de leer tienen por detrás y tendrán por delante mucho trabajo, tanto por parte del personal del Ayuntamiento, así como de la parte política del mismo. Por todo ello, votaremos a favor de estos presupuestos presentados para el ejercicio 2025. Gracias. Eskerrik asko, Orme. Bilduren posizioa, mesedez zeuken. Bueno, ni aurrekontuekin hasiko naiz esanez, aurten 13.600.000 bateko aurrekontuak aurkeztu direla EAJ, PNV eta PSE-ren akordioarekin. Guzti hori beraien artean josi eta lotuta. Era berean, esan nahi dut, aurreko urteko aurrekontuak 11.900.000koak, 950.000koak zirela, baino 13.150.000ra igo zirela, zergatik, Ermek aipatu duen bezala, Lasarteruntz Babilonia gunean garatuko den tokian egingo den bidearen gatik, Milusen salmentatik etorritako dirua erabiliz edo aurreratuz, eta gero diru hori bueltan aurtengo aurrekontura etorriko zaiguna
jabeek itzultzen badute. Urnietako EH Bilduk aurrekontuen inguruko jarrera eraikitzailea izan du aurten ere, prozesu osoan hasieratik. Gobernu taldeak, esan dudan bezala, beraien artean adostutako aurrekontu bat aurkeztu digute, eta horren ondoren hasi dira bilerak. Aurrekontu hau, azaroak 13an aurkeztu ziguten. Lehenengo bilera azaroak 20an egin genuen, 22an hurrengoa, 27an hurrengoa, eta azkenekoa abenduak 4ean. Abenduak 11an antolakuntza batzordetikan pasa zen aurrekontua onartu ahal izateko lehenengo aldiz udal batzara etorri aurretik. Abenduak 4ean 20.500 euroko aldaketa bat aurkeztu ziguten, eta bertan guk egindako ekarpenen 10.000 euroko azterlan tekniko bat egiteko amiantoaren inguruan jarri ziguten mahai gainean. Hori legea bete beharra daukate, apirilaren 8ko 7/2022ko legea betez. 2028rako udal eraikinetan amiantoaren azterlana egin beharra dago edo behartuta daude, eta gainea kenduta egon beharko luke 2028rako. Era berean, aipamenak egin zizkiguten gure ekarpenen gainean. Abenduak 11ako batzordean ezetz esan genien, gobernantza eredu berri bat behar dugulako, herriko eragileekin eginiko elkarlanetik abiatuta. Hau da, betik gorako norabidean, beraien beharrei naiz arazoi konponbidea emanaz. Aurrekontu hauek kontinuistak dira. 2023an, 2024an, 2025an, herritarren beharrai erantzuten saiatuko zinetela aipatzen dezute. Eta hemen dauzkat 2003ko aurrekontuak, 2024koak, eta memorian azaltzen diren bezala, irakurri besterik ez dago, eta hori da aipatzen dena. Gure ekarpen eta proposamenak herritarrekin eta eragileekin hitz egin ondoren izan dira, adostasun batetara iristeko asmoarekin edo helburuarekin. Gainera, aipatu beharra daukagu, ordenantza fiskalak adostu ditugula gobernu taldearekin. Eta era berean, mugikortasun plana ere. Gure ekarpenetan, amiantoaren azterlana mahai gainean jarri genuen, ikerketa talde batekin lankidetza prozesu integral bat bultzatzea mikalanearen txako herritarren parte hartzearekin, futbol zelaia berritzeko eskaera egin laguntzak jasotzeko, eta era berean atletismo pista konponduz eta gradak euritetik babestuz. Udal pilotalekua ere aipatzen genuen, zuek ere orain aipatzen dezute, argiteria eta guzti hori aldatuko zenutela, eta badaudela aurrekonturen bat edo beste hor instalazioetarako edo aipatu zenuten, baina era berean guk ere frontisa berritzea, paretak margotzea eta lurra berritzea eskatzen genuen. Instalazioko horietan baldin badaude partidak, ongi etorria izango da. Goiburuko ekipamentua ere aipatzen genuen, azterlana, lanketan zabiltzate, guk konpromiso bat eskatzen genuen datorren urterako egiteko. Ze hau ere
ez da oraingo eskaera bat, hau aspalditik datorren eskaera bat da, eta ez gure aldetik, bakarrik, goiburutik ere datorren eskaera bat da, hemen aipatu den zerbait da ere, eta urteak daramatza hor beste proiektu batzuk bezala. Herriko eragilei entzunaz, beraien beharrei kasu egitea ere eskatzen genuen. Aiurri, uke, Txoxokako jai batzordea, esate baterako eta gehien bat eguneratzea beraiei egiten zitzaizkien ekarpenak. Ze azken finean eragile horiek dira herriari bizitza ematen diotenak. Zer esanik ez, gure hizkuntza, euskara, sustatzen duen bertako aldizkaria edo astekaria. Bai, Aiurri, hau da. Hemen laguntzak berdintzea, soldatak igotzen dianean, gastuak igotzen dianean, oso erresa da. Gure hizkuntza ahantzi nahi dezutela dirudi. Kiroldeiko bainugela bat egokitua, inklusiboa egiteko ere mahai gainean jarri genduen. Agian bideratuko da, agian ez. Plazarolako bide berdea jarraipena nola dagoen ikusita eta urte batzuetan proiektuari aurrera ateratzen baldin bada, ze legegintzaldiko akordioa zen hori EAJ, PNV eta PSE-ren artekoa, nun badirudi aurrekontuetan adostasun batetara iritsi zareten Gipuzkoan PP-rekin batera, zuek jakingo dezute zer aurrekontu atera nahi dezuten eta nolako aurrekontu atera nahi dezuten. Baino Plazaolako tunela eraberritzen baldin bada Lasarte eta Urnieta komunikatzeko bide berdearen bidez, bide berde horren jarraipena nola dagoen ikusirik, azterketa bat merezi duela uste dugu nora irtengo garen ikusteko. Mugikortasun plana adostuta, nun guk mahai gainean jarri genituen gure ekarpenak eta adostasun batetara iritsi garen. Baina era berean esan daiteke gure plaza, San Juan plaza ixtea adostua izan da, ez da gure ekarpena bakarrik, talde guztiek nahi dugun zerbait izanik. Agian garestiegia dala edo izan leike, ez dago dirurik izan leike, baina uste dugu behar bat dala herritarrak lasaitasun osoz herriko plazan egoteko. Era berean, Arkabe kaleko bi norantzak o bi norabidetara jartzea garrantzitsua iruditzen zaigu segurtasun aldetik, eta hori bai diru kontua ez dela. Egia da egutegi bat jartzea edo egiteko edo egikaritzeko edo aipatu zenutela, baina ohituta gaude idatzita dagoena bai 2023an, 24an, 22an edo ikastola aipatzearren hainbeste urte ondoren egikaritze ez direnak edo berandu egikaritze diren planteamentuak egitea. Idatzita dagona batzutan kostata lortzen da egitea, hitz egindakoa egitea sinesmen kontua da. Eta sinesmen handigirik ez daukagu momentu honetan. Agian aurrerago lortu daiteken zerbait izan leike. Hauetako ozen esatea Mikael Anea, zeako goiburuko ekipamentua, Plazaola,
borondate politiko gaiak dira. Ikastola izan den bezala urte guzti hauetan. Lasartera doan bidea, azken finean, aurten hasi eta datorren urtean bukatuko dana, Zabaleta auzotarrei, arnaz pixkat emateko asmotan, gero Babilonia gunea garatzen hasten denean, izango dute berriro halako hauts mugimendu eta zarata mugimendua, eta arnaz hori berandu xamar dator. Hori ere 2023an 2023ko aurrekontuan idatzita argita garbi jartzen du bide hori egikarituko zala 2023an, baino arrastoa 24an eta berandu izan da, gainea partida dirua zuzendua zegoen horretarako ere. Beste behin, alkateak ekainaren 17an esandako hitzak hutsak gelditzen dira. Aurrekontuetan esan genuen bezala, edukirik gabeak. Eskua luzatu, baino era berean kendu. Legegintzaldi hasieratik baztertuak izan gera edo sentitu gera, eta garbi utzi nahi dugu hemen herri honetan 46ko abstentzioarekin guk bozken 33-34 eskaix atera genula. Bada entzuteko moduko zerbait gure ustetan. Guzti hau aipatuta, aurrekontu hauei ezetz esango diogu. Baina era berean ezetz esango diogu, lehen esan dedan bezala azaroak 13an aurkeztu zeniguten. Hemen lege bat bada, apirilak 5/2/2024, nun aurrekontuak urriak 15 baino lehenago aurkeztu behar zaizkion udalbatzako kideei. Aipatzearen hau 2023an gobernu taldean dagoen talde batek, PSEek, EAJ-PNV-ri aipatu zion bere garaian ere. Atzeratuta datorrena, astebetera lanketa baten ondoren, ulertu ondoren zer aipatzen dezuten, ez dezuten aipatzen, jarraipen horren gure lanketaren guk eragileekin hitzegin ondoren, herritarrekin hitzegin ondoren, gure planteamentuak egin ditugu, eta planteamentu horiei muzin egin diozu. Gainera, herritarrei eta gure hizkuntzari ere. Entzun gor, muzin egin, aipatzearen. Urnietak gobernantza eredu berri bat behar du, herriko eragileekin egineko elkarlanetik noski, eta udal ordezkaritza duten alderdien ekarpenak jasotzeraino. Agurtzen, EJ-ren posizioa, mesedez. Nahi itzait iruditzen muzin egin degunikan, gainera zuk aipatu dezu euken, gauza batzuetan adostasuna dugula, edo bentsat neko, ados gaudela edo, bilera horietan aipatu zen duna amiantorena bai txartatu da aurrekontuan, aipatu dezun bezala, aipatu dezu pilotalekuarena, herriko pilotalekuan behar dan konponketa lanak eta olakoak, txertatu dira
aurrekontuan, pintaketa bai fijo, eta gero esan genuen, hori, ikusiko genuela bertze gauzak egin behar ziren pilotalekua hobetze aldera. Hori ere txertatu da. Gero, mugikortasun planaren baitan, hori, Arkabe kalearen aldaketa, San Juan kalea iztea, horiek ere, uste dugu esan genula, ez? Mugikortasun planeko ekintzak edo plangintza bat hasiko ginela egiten, eta horiek bideratzea aurten, 2025ean, ondo ikusten genuela. Orduan, mugikortasun planaren ekintzak hori, gutegi bat garatuko gendula, garatuko dugula, aipatu genuen, eta horrekin ados gaude. Gero, ze gehiago, bedelarena aipatu zen, zuek igual ez da zuek eskatutako gauza, baina gauza bedelarena ere ondo ikusten duzue. Landagunean digitalizazioaren proiektua hastea ere, horrekin ere begionez ikusten duzue, hoi ere. Gero, Zabaleta auzoan Babilona arteko lotura, garatze horrekin batera, aipatu zenuen, edo komentatu zenuen aparke lokuen arazoa, edo nola etorriko zala, edo zerbait egin bertzala, edo bai ez. Eta hori ere mugikortasun planaren baitan dago. Eta hori ere, landuko da. Xoxokan inguruan, batzetik datorren gauza bada, auzokoek badakite, eta zuek ere, eta hitz egin gendun, frontoia egiteko eskaria, horrekin gaudela, jabekin hizketan, jarrikote dan eta bai, lan horretan, lanketa horretan gaudela, eta ezin gendula urren urterako konpromezu hori hartu, hori bai esan gendun, eta aipatu genuen, ezin dugu diru sarrera, behar dugu proiektu hori garatzeko diru mordo bat, diru asko behar da, proiektu hori garatzeko, eta bilatzen ari gara beste diru sarrera batzuk, eta esan gendun beste diru sarrera batzuk lortutakoan, proiektuari ekingo geniola. Baina udaletxea bakarrik hori egitea, momentu honetan ez dugula ikusten aipatu genuen. Baina frontoia egitea, uste, denon planetan dagoela. Egia da, hori guztiak kontutan izan da, egia da ere, gauzaz batzuekin, ez gaude sintonian, ez? Eta adibidez, elkartei ematen zaie diru laguntzen inguruan, adibidez, handitzea proposatzen da, hainbat elkarteei, Aiurri barruan, Aiurri barne, eta hor, desadostasuna dago, ze gure planteamendua da ez elkartei ez igotzea, baina ez xoxokako jai bakarrik ez denei ez igotzea. Ez guztiei eta ez igo ez jetxi. Oain arte ematen zaien diru laguntza mantentzea da proposamena. Zeatik, nolatan hori horrela bideratzen dugun, azkenean, aipatu dugu aurten dela urteko aurrekonturik, baina arte euki dugun aurrekonturik handina dela, aurtengoa, baina hori edia inbertsio, diru sarrera handi batzuk etorriko zaizkigulako, eta diru sarrera horiek inbertsioetarako bakarrik bideratu daitezke. Oida, nik fijatzen naiz, fijatzen baldin magea, ohiko aurrekontuan edo aurrekontu ordinarioan edo, hor gauzak, ez dakit nola esan, beste modura batera begiratzen dira, hau da azkenean, lehenengo kapitulua, pixkat ustez Jorgek aipatu du ez, hasieran, lehenengo kapitulua, bigarren kapitulua, zerbitzuena, eta laugarren kapitulua, hitzarmenena, hoi guztia, gaztu guzti horiek kondutan eukitzen baditugu, inbertsioetarako, ohiko edo urtero egin behar diran inbertsioetarako, galitzen zaigu bataz beste, ez dakit, 300.000 euro horren inguruan. Orduan, hortikan, 6. kapitulotikan eta ohiko inbertsio horietatikan, berez da, hortik kendu beharko litzateke, beste
zerbitzu bati gehiago emateko edo elkarte batzuei gehiago emateko. Orduan, inbertsio horietan ere, gauza importantea daude, hau da, ez doderia berritzea, adibidez, orain Pintore kalean egindan obra hori, 6. kapitulotik handator. Eta orduan, Arantzui kalean egingo da beste interbentzio bat, edo herritarren partaidetzare ere 6. kapitulotik handator, edo hortikan hartzen da. Gauza da, nola bideratzen ditugu, nola handitzen ditugu partida batzuk, bezatik kendu gabe, porque azkenean hori da, euken zuentzako erosoa da, esatea, guazen aiurriri gehiago matea, guazen Sixokaleko elkarteari, guazen ukeri gehiago matea, ja, baina nondik kentzen dugu. Bai diru sarrera potola jasoko ditugula, baina hortikan ezin da diru hori erabili. Hortikan ezin da diru hori hartu, ohiko edo gastuetara bideratzeko eta kreditu bat ere ezin da eskatu. Bai, osea, ez da inerraz esatea guazen hemendikan jartzea, ez bada aipatzen ere zerbitzutikan kenduko dugun horiek bideratu elizateko. Zerbitzu edo beste elkarte edo beste danadalakoa. Orduan, uste ere hori ere aipatu behar dela edo azaldu behar dela, ez dela inerraza onartzea partida bat igotzea edo nondik jaitsiko dan erabaki gabe edo hartu gabe edo pentsatu gabe. Eta orduan pixka juntzainte esatia, eta gero aipatu dezure euskeran inguruan, eta betu guk ez dugu horrela ikusten. Osea, aiurri eta euskera eta aiurri. Euskerako programan gauza gehiago daude, euskaltegia dago, diru laguntza daude, euskaraldia. Ia, 200.000 euro, datorren urterako 210.000 euro daude bideratuta euskaran programarako. Eta iruditzen zaigu, ez dakit, motz edo gelditzen dela, pentsatzea urnietan euskara aiurri bakarri dela. Herme, bigarren txanda, zerbait esateko, bigarren txanda. No, seguimos manteniendo nuestro argumento y lo votaremos a favor. Eskerrik asko, zerbait erantzuteko. Bueno, erantzuteko lehenengo aurrekontuak bere osotasunean bozkatzen dira eta guk bere osotasunean ulertu ditugu. Baina osotasun hori ez da bere osotasunean erabaki. Hau da, bere osotasunean erabakitzeko maila hau da. Bai? Orduan, guri esatea, nondik kendu behar dan guk aipatu dugun hori mai gainean jarri eta egiteko trampa egitea da. Bai? Eta trampa egitea da, ze 13.600.000 diru sarrera egongo da guztira, inbertsioetan gastatu behar dena, inbertsioetaz hitz egingo dut aurrerago, baino zuk erabaki hartuta daukazunean nora zuzenduko dezun partida, nola nahi dezu nik zure partidatik zerbait kentzea? Ez da normala. Beraz, aurretik, bere osotasunean lana egiten danean eta maigainean jartzen diranean zure ekarpenak, ondoren aurrekontuak ateratzen dira borondate politikoa baldin badago. Baina lehenengo zurea jartzen badezu, ze nahi dezu, nik esatea zer kendu behar dezuten? Ez dakit, nik ez dut horrela pentsatzen. Landuko dira, landuko dira, esan zen duten, egitaraua egingo dugu,
Esan deten bezala, askotan, eta aurrekontua begiratu besterik ez dago, idatzita dagona betetzen, eta aipamenak egin nitzazke, baina idatzita dagona betetzen nahiko lan. Idatzita ez dagon hori betetzeko, bai, egingo dugu, noiz egingo dugu, eta gero egikaritzeko noski dirua beharko da. Eta diru hori nundik aterako da, beste partidetatik sobratzen dan hortatik. Orduan, itxoin beharko dugu, ea partida horietatik zerbait etortzen zaigun, ez baldin bazaigu garestitzen, ze garestitzen bazaigu partidari zuzendu beharko zaiolako. Pilotalekua garatzeko, bai, diru beharra, hau da, Goiburuko pilotaleku hori garatzeko diru behar hori, bere garaian, Milusetik etorri behartzun diru hortatik erabiltzekoa zan. Baina ja Milusetik bi partida, o bi ordainketa sartu zaizkigu, gure ustetan iruzianak orain laudia, beste bi falta zaizkigu, etorriko zaigu, egia da, gauza potoloak etorriko zaizkigu gainera, ze amiantoarena ez zaigu merke aterako. Gauza bada azterlana egitea 10.000 eurokin, eta beste gauza bada irteten zaigun hori kentzeko ordaindu beharko degun dirua urrengo eta urrengo urteetan, baina beste udaletxe askok bezala. Erosoa, esan dezun bezala, erosoa da gutzako partida edo zer egin behar dan esan, eta ze partidatik ez kendu, lehen aipatu izuten bezala, erosoa ez da, baino hemen guri esandakoa, idatzita dagona, idatzita zegoena, idatzita zegoen hori, zuek ere betetzeko asmoa zenuten, pilotalekoa, futbolzelaia, horrek esan nahi du, aurrekontuetan ja sartuta zeudela. Beraz, guk eskatutakoa ez da, altu tirako dute, 200.000 eurotara iristen, eskatutakoa. Ez da 200.000 iristen. Orduan, zertaz, ze kantitatetaz aigea hitz egiten. Hemen aipatzen da, bai proiektuetan ikastola berria egingo dela, bai, 12.600.000 okerrezpanago zuzenduak daude dagoeneko. Baina ikastola hori egingo zela ere aurrekontuetan aipatzen zen. Eta aipamen horietan, irailearen, 2019ko irailean, lursailak aldez aurretik okupatzeko txosten juridiko bat eskatu zitzaion idazkariari. Era berean, 2020ko abenduak 10ean, jabeekin bilera egin ondoren, jabeei esan zitzaien, nola lursailoiek eskatuko genitun. Gero, abenduak 16ean, talde politikoei, Anpari eta DBH-ko zuzendaritzari esan zitzaien. 2021ko urtarrilak 8ean, abenduak 14ean, 2020ko abenduak 14ean, hezkuntza batzordea bildu eta legez besteko 49/2020 proposamena aurkeztu zuen. Gure udaletxera 2021ko urtarrilak 8ean sartua. Hemen Jorge Segurado Iriondo jartzen du.
Hezkuntza batzordeak 2008ko abenduaren 14an egindako bilkuran 59/2008 legea besteko proposamena onetsi zuen. EGAPE ikastolako BHI zentro berriaren lanak azkartzera eskatzeari buruz. Ondoko testuaren arabera. Ta testuak honela dio, Eusko Legebiltzarrak Urnietako udalari eskatzen dio, erderaz agian hobeto esaten du insta, eskatzen dio kargarik eta zortasunik gabeko orube bat berehala lagatzeko. Honek aukera eman diezaion hezkuntza sailari gaur egun EGAPE ikastola ikastetxean kokatuta dagoen DBH publikoa eraikin berria gauzatzeko. Bai, eta hau, karo, niri pentsatu arazten dit, borondate politiko falta bat egondala ikastolaren eraikina egiteko. Ze azken finean guk ez badiogu kargagabeko lur sailik eman, ezin izan dute ikastola egin. Orduan, bai, azkenean eginda, bai, 30 urte ondoren azkenean denok hil egingo gara, hori garbi dago. Hemen aurrekontuak erabakitzerakoan, erabaki hartuta dagoenean, mai gainera ekarri eta ekarpen batzuk hartu diran bezala, beste batzuk ez dira hartu. Eta eragileena herriko talde edo herritarrena esan dezu, igoerak etzaizkiela inorri egin, kendu ere ez, egia da, aurten ez, baina aurreko urtean Aiurriri 10.000 euro gutxiago eman zitzaizkion. Era berean, ukeri, aipatu ditzake, 2008an 58.000 euro ematen zitzaizkion bezala, 2019an 52, 2020an 57 indu zitzaizkion, baina 57,500 justifikatuko zuen, pentsatzen dut, 51.300 2008an, urrengo urtean berriro berdina, eta 58ra jetxi genuen, eta azkenek urtean 54ra, orduan urtez urte, kendu egin diogu. Eta orain, esan behar dago, Reala Championsen ez dago, Europa Liguen dago, eta laguntzak, Realak emango dizkion laguntzak, 8.000 euro jetxiko zaia. Argi eta garbi dago, nahiko lan eduki dute aurtengo aurrekontuak aurrera ateratzeko, herriko 200 aur ematen dituen herriko kirol taldea, eta nahiko lan izango dute. Aiurrietaz zer esanik ez. Aiurri da aldizkari bat euskara hutsean idatzia, komunitatea egiten duna, eta herriko datuak jartzen dituena argazki eta guzti webean, gure etxeetan aldizkariaren bidez, gastuak gora, soldatak ezin igo, azken finean laguntza horien beharra duen aldizkari bat, ez da munduko aldizkaria, herriko aldizkaria da. Barkatu baina ez dugu ulertzen, ze aurreko urtean diru falta izan zen argudioetako bat, eta aurten diru falta ez dut uste izango denik argudioa. San dezakegu beste eragilei ere etzaiela igo, bakoitzak pentsa beza nahi duena. Gurtzani EJ-ari hitz eman baino lehen bi aipatu esan nahi dut.
Nik uste dut ja denbora bat dezente gara mazu hemen udaletxean, eta nik uste dut jakin behar dezuela ja nola doazte prozesu batzuk. Eta ikusten dezue prozesu batzuk oso luzeak direla, gehiena urbanistikoak. Orduan, aipatu dituzun PNL-erekin eta hezkuntzako gairin, hortaz hemendik ez gara gelditu. Ikusten badezu, pausu guztiak eman ditugu. Eta nik uste dut oso zaila izango zala, azkarregi egitea prozesua. Orduan, esaten dut, PNL-etik hemen oneraino. Orduan, nik uste dut handik onera oso azkar jundala. Hezkuntza, PNL horia baino lehen, Jokin Bildarratzen bide, eskutik konpromiso bat hartu zuen eta bete du. Azkenean obra martxan jarri du, prozesu martxan jarri du, eta obra espero dugu urren gurtan hastea. Eta nik uste dut horrekin gelditu behar garela. Ez dut ulertzen horrela, orain ateratzea puntu hau, eta ez dut ulertzen sentitzen dut. Eta beste bat, nik uste dut hor gelditu dela, garbi gelditu dela. Azkenean aurrekontu oso justu dago, iaz bezala, azkenean kapitulo 1, 2 eta 4, ia jaten da aurrekontu guztia, eta sartzen duena ez espezial, ez extraordinaria, orduan ezin degula erabili gasto korriente erabiltzeko. Orduan, aurrekontu bai oso ondia da, baina gasto korriente bezala, iaz baino okerro gaude. Sartzen gea bedela, igotzen dira zerbitzu desberdinak, eta orduan nik uste dut okerro gaudela iaz baino. Orduan, iaz bezala aurten mantentzen ditugu laguntzak eta horregatik egiten dugu. Hori da, orduan ebezu agurtzane hartu hitz. Bai, hoxe pixka aipatu nahi nuen, ez nula berriro azalduko, baina hori aurrekontu ordinarioa edo landu behar dela, ikusi behar dela, hori, hitzarmenak eta zerbitzuak gora edo jetxi edo aldatzeko edo egiteko. Eta hortan oso larri gaudela. Gero, nik pixkate, izte aldera edo guretzako aurrekontu hauek oso importantea dira, gu oso ilusionatuta gaude aurrekontu hauekin, ze aurten bideratuko da, hasiko da ikastola egiten. Hasiko da Babilona garatzen. Lasarteko karretera martxan jarri da. Arrapalak egingo ditu, Gorantzeguiko arrapalak. Iazabal kaleko bulegarizazioa. Gauza piloa daude egiteko. Gauza piloa daude. Eta lana dago egiteko. Eta egingo dugu. Eta saiatuko geha egiten. Eta aterako dira. Porque aurrekontuan jartzen diran gauzak aterako dira. Igual hori zuk esaten dezuna, ezin da urte horretan bukatu, porque daude proiektu batzuk, ez direla igual urtean bukatuko, baina aurrekontutan daudenak bideratzen dira. Naiz eta igual beranduo, edo ez dakit ustez, edo beste denbora batean egin. Baina gauza piloa daude egiteko, eta gu ilusioa handiz hartuko dituko aurtengo aurrekontuak, eta esandakoa, saiatuko gera beste dirua sarrera batzuk lortzen, frontoia bideratzeko, aurten ez bada beste urte batean, ukeko, kirolegiko futbol zelaia, hori beste proiektu potoloa da, horretarako ere dirua behar da, Mikalarena ere, beste proiektu potoloa da, gauza piloa daude urnetan egiteke, eta horretarako diru sarrera behar dira, eta ez bakarrik urrintakoak. Ea, Babilonekin, Babilona garatzen denean, jende berria etorriko da, diru sarrerak etorriko dira, ohiko diru sarrerak, aurrekontu ordinario horretarako, eta horrela lortzen dugun, zerbitzuak hobetzea eta hitzarmenak ere. Eskerrik asko gurtzune. Nik uste dut horri gelditu dela bakoitzaren posizioa, idoia ez basoz inporta irakurtzen duzu erabatia, bozkatzen dago. Horren bestez, osoko bilkurari proposatzen zaio ondoko erabakia hartu dezan. Lehenengoa, Urnietako udaleko 2025ko aurrekontu orokorraren hasierako onespena ematean. Bigarrena, Urnietako udalaren 2025ko lanpostuen zerrenda eta plantilla organikoaren hasierako onespena ematean. Eta hirugarrena, 2003ko abenduaren 19ko tokiko erakundeen aurrekontuari buruzko 21/2003 foru arauko
15 puntu batean xedatutakoa betez, jendaurrean jarriko da honako arau hauek jarraituz. Nun dagoen kontu hartzailetzan. Hori aztertzeko epea eta hala badagokio reklamazioak aurkeztekoa 15 egun baliodun iragarki hau Gipuzkoako aldizkari ofizialan jarri eta hurrengo egun baliodunetik zenbatzen hasita. Zeintzuk jarritzakete reklamazioak 21/2003 foru arauko 17 puntu bat artikuluan zerrendatutako interesdunek. Erabakiaren kontra bozkatu duten udalbatzarreko kidez gain. Inpugnaziorako arrazoiak 21/2003 foru arauko 17.2 artikuluan adierazitakoak eta ordenamendu juridikoa ez betetzea. Aurkezteko bulegoa udaletxeko sarrera erregistro orokorrean bertan 7:00 ordu 2:00 edo telematikoki www.urnieta.eus helbidean. Halaber, herri administrazioen administrazio prozedura erkidearen 39/2015 legearen 16.4 artikuluak aipatzen dituen lekuetan ere aurkez daiteke. Zein organoen aurrean egiten dena reklamazioa, udalbatzarraren aurrean, eta adierazitako informazio epea igarota erreklamaziorik edo ohartarazpenik aurkeztu ez balitz, behin betiko onartutzat emango da aurrekontu orokorra erabaki berririk hartzeko beharri gabe. Eskerrik asko dio. Aldeko bozkak? Kontra? Eskerrik asko onartzen dira. Bale, laugarren puntuan dakagu 2025ko urterako araudi planaren onarpena. Bueno, antolakuntzan jorratu genuen gaia, azkenean araudi planaren da, intentzio bat nuen azaltzen dira ze araudi jorratuko dira urrengo urtean, eta antolakuntzan jorratu genuen, eta hasieran onartu zen lau bozkaldekin, EJ eta PSrekin, PSeko bozkak, eta kontra 3 EH Bilduren. Ez dakit, azalduta dago ala ere, PS zerbait esateko puntu honi buruz? Sí, bueno, esto es algo que nos obliga la ley a hacer, es un plan normativo y bueno, entendemos que tanto las ordenanzas y normativas que se plantean en este punto, estamos de acuerdo, algunas son creo que realmente necesarias y otras son pues que hay que actualizar y ponerlo en orden en base a otras leyes superiores, ¿no? Como puede ser la normativa de animales. Entendemos que también hay que modificar el reglamento orgánico municipal, ya que tiene bastantes años. La nueva ordenanza de balcones, que esto vino a raíz del tema de la pandemia, que bueno, dejó en evidencia el tema de que había muchos edificios que tenían dificultad de tener balcón, y este podría ser una buena solución. El reglamento de organización de la Policía Municipal, que también hay que adaptarlo a las nuevas leyes. Y bueno, en definitiva, es verdad que es un documento no estrictamente cerrado, sino que puede surgir que en algún momento se plantee o se proponga una ordenanza o una normativa en el transcurso del año y se pueda hacer, y por lo tanto no es un documento cerrado, pero sí obligado por la ley. Entonces votaremos a favor. Eskerrik asko, Erme. Euken, EH Bilduren posizioan ez? Bai, Ermek esan duen bezala eskertzen da ordenantzen aldaketa hau itxia ez izatea, eta hori eskertuz badakigu legea bete behar den zerbait dela, orduan legeak behartzen digun ordenantzak guztiak aldatu behar dirala, bat edo beste izan, eta bestalde ordenantzaren bat gustokoa ez dan zerbait baldin badot aldatu badaiteke, kasu honetan abstenitu ingo gea. Eskerrik asko, Euken. Hortzan zerbait esateko puntu honi buruz? Bai, ez, Ermek ondo esplikatu du azkenean, urtero saiatzen gea araudiak begiratzen horrematzen eta berriak ere txertatzen, eta gu aldeko bozka izango da noski. Eskerrik asko. Bigarren txanda beharko duzue, Erme? Ez, Euken, aurtzen ez da, orduan ideia ez oso inporta.
Horrenbestez, osoko bilkurari proposatzen zaio ondorengo erabakia hau artezan. Lehenengoa, udalaren 2025 urterako araudi plana onartzea, eranskinaren arabera. Bigarrena, araudi plana udalaren gardentasun atarian, irubebikoitz_urnieta.eus/gardentasun helbidean argitaratzea. Eskerrik asko. Aldeko bozkak? Kontra, abstentzioa? Eskerrik asko, onartzen da. Bosgarren puntuan dakagu 2025 urtetako egutegi organikoen onarpena. Berdina, azkenean urtero azaltzen dugu egutegia, eta aurten proposizio hau da, eta ez dakit, zer esateko punto ni buruz erme, pese, ez. Estamos de acuerdo con el calendario. Euken zerbait esateko punto ni buruz, guk ez da, orduan idoia, Horrenbestez, osoko bilkurari honako erabaki hau hartu dezan proposatzen zaio. Bakarra, 2025ko otsailetik 2026ko urtarrila bitarteko urteko egutegi organikoa onartzea, honekin batera doan proposamenean ezarritako moduan. Aldeko bozkak, hau batez, eskerrik asko. 6. puntuan dakagu galderak eta eskariak, PSE zerbait galdetzeko, deskatzeko, EH Bildu barkatu duken, zerbait galdetzeko, deskatzeko, horre. Guk Berrosotako aparkalekuan dauden etxolen gaia jarri nahi dugu mai gainean. Alde batetik, etxola horiek tokiz aldatzearekin, azken egun hauetan sortu den arazoa ez dugu uste konponduko denik. Legegintzaldian gazteei zer agindu edo agindu zaien edo esan zaien edo idatzi den kontuan izan da, haren erantzun bezala hartu daiteken zerbait dela uste dugu. Etxolen arira, udalarenak izanik eta EH Bilduk mai gainean esatea proposamen bezala tokiz mugitzea alde batetik beste erabilpen bat emateko funtzioarekin planteatu genunean erantzun zintzaigun mugitzea garestia zela eta saltzeko ere arazoak euki genitzakeela zeudelako prestatuta gure beharretarako eta ez erostunak nahi duen horretarako. Galdera batzuk sortzen zaizkigu honekin. Lehenengo eta behin, zenbat ordaindu genitun etxola horiek. Orain, saldu badira, zenbatean saldu ditugu, zeni saldu diogu. Eta bestalde, noiz izan da salmentaren enkantea? Salmentaren enkantea edo subasta. Zerbait gehiago? Ez, bale, pues urrengo udalbatzan erantzungo dizu, bale, eskerrik asko. Bale, zerbait galdetzeko? Ez, bale, pues nik uste dut honekin bukatzen du gaurko udalbatza, amaitzeko Gabon zoriontzuak eta urte berrion bat urnetar guztiai opa dizuet. Espero dezagun jai baketsu batez goza aldizatea, gure familiekin batera, eta, nik uste dut, espero dugu denok Gabon honak pasa eta egu berrion denontzako. Eskerrik asko.